Gabon eta uniratiko ikusentzuleo gaur uztaiak 10 da eta badakizue. Bizi San Fermin debatean gaur Jandiako zezenetaz eta baita ere Victoriano del Riokoetaz hitz egiten egongo gara. Horretarako gaur ere gurekin ditugu gure kolaboratzaileak, alde batetik Kaia Perlines apalategi dugu, gaur ere triste etorri da, suposatzen dugu. Bueno, titulara zer iruditu zaizu entzierroa? Azkarra eta garbia ez, beti erabiltzen ditugun bi hitzak dira. Bai, lau entzierro uste egin ditugula oraingoz. Egin ditugula. Eta danetan, uste dut, titular berdinai bere abili dugula. Bueno, Izar, zu ere, hemen zara egunero bezala, gaur goizean irratien egon gara, eta zer iruditu zaizu zuzenean retransmituta. Bai, kaiak esan duen bezala oso nahiko garbia ez adarkadarik egon behintzat. Eta baita ere oso azkarra, zen hemeno. Azkeneko momentuan ez da, zezen plazan ez bazuen azkeneko zezen horrek pixkat buelta hartu, nik uste dut gaurko izango zela entzierriri bizkorrena. Segundu batekatik horrela, Bi mezortzi ez da, 2 minutu de mezortzi segundu. Baina bestela 2:12 hola ingo zuten. Bai, eta bueno, giemat hori, golpe batzuk edo horrela egon dira, azkenean hori normala da. Bueno, hori aurrera goitze ingo dugu. Titular luzea eman duzu. Bueno, gaurko saioan ere hitz egin behar dugu, bai, esan bezala, gaurko eta biharko ganadutegiaz, eta baita ere San Fermin jaietan ze gertatzen ari den. Bueno, hasteko, erituak, ikusi dugu, adarkadarik ez da egon, eta kontusio batzu bakarrik gertatu direla. Ikusita datuak 0,44 adarkada egoten direla zer iruditzen zaizue? Esanik, beste atzutan ere 1,0 izan da, eta azkenean lehenengo entzierroan 3 egon direla hortik aparte, beste batean bat baina izan zena hoi ez zuena nahi jun ospitalera. Hortik horrez dela adarkaderik egon da, nik uste dut, hori ere pixka matematika direla, baina horrelako gauzetan ez dutela zer ikusten dira ikuste dunik. Kaiari esperantza jarri genizkion 2004 urtekoa kontatuta, baina ikusi dugu ez dela ezer gertatu. Ze pentsatzen duzu? Nik, ezakit, aurten ezakit, San Ferminak nola dihoazten, urrengo urtera arte itxaron beharko dugu agian, baina ezakit. Jende asko ari da urten kejatzen korrikalariak, eta jende pila bat oso desberdinak egiten ari dira entzierroak, eta azkenean lortu behar dutena da, nolabait agian lasterketa horiek amaitzea, eta azkenean San Fermina dira entzierroekatik, eta azkenean xarma hori gartzen ari da. Zer iruditzen zaizue, gai hau? Nik uste pixka betere oso azkarrak ari direla izaten, eta bere xarma ari da pixka galtzen zen, jende asko Kaia bezala, nire zaiagote zela, pixka zerbait gertatzeko ez da, nik uste dut jende gehienak. Baina ez ikusle bakarrik, korrikalariak ere gustentzaiak korrika egiteko aukera izatea, zaila izatea, baina ikusten da ezin dela. Ez dago, horita. Nik uste dut, joan beharko garela gu, eta esan beharko garela pixka bat hartzaile ez da, lasaiago egun batzu jaia hartzeko, eta pixka zezenak guzteko ez da. Bai, ikusiko dugu. Entratua, Bueno, Kaia, zuri gai hau zer iruditzen? Jendeak pentsatzeak, nahi direla San Ferminak edo entzierroak izurratzen. Ez dakit, nire iritzia da, naizta, adibidez niretzako den bezala, egun hauetan naizta aspergarria izan, entzierroak kentzea, San Fermin festa erabat aldatuko lukela, ez? Halaxe, azkenean lehen esan dugu bezala San Ferminek horrela ezagutzen dira, entzierroegatik eta zezenketegatik agian ere bai, gu behintzat horregatik izan ere, telebistan hori ematen da. Nik uste dut zezenak kendu ezkero beste festa normal batzuzik izango zirela. Hori da. Zuela inbeste jende erakarriko, zen nik uste dugu mundu guztik etortzen dela jende ez da. Bai, halaxe, orain esan dugunez beste festa normalak izango zirela, programazioa irakurriko dugu. Dako ezen bezala, bihar Victoriano del Rioko zezenak izango ditugu, goizeko 8etan entzierroan, gero arratsaleko 6etan zezenketa, gero 10:00 gutxitan txuzko zezena, eta 11:00 untza. Hori da gauza garrantzitsuenak. Ikusten da, 2-3 zezenekin lotura dutela orduan. Bai, esan dezke da, San Ferminak zezena dira, nire behintzat iruditzen zait, Iruñeko festa dira, baina azkenen baita ere San Fermina deitzen diogu, azkenen nik uste jendea hortera joaten dela. Bueno, orain, gaurko entzierro hau ikusita, biharkoan sartuko gara, bihar Victoriano del Riokoak izango ditugu, media bat 0,44 adarkada dituzte eginak, eta zer pentsatzen duzue? Hau jakinda, datu hau jakinda? Nik uste dut,
datu bagio dela zer, ikusi dugu azkeneko entzierroetan, datuak ez dutela zerikusirik, eta egon daitezke 3 adarkada eta dena, edo baitere 0, gaur bezala, eta hori, datuak ez dutela zerikusirik, ikusten dugu bataz besteko badela, agian beste gauzetan, zerikusik egon duen ikusten dugu entzierroetan, azkenean matematika akarri dela, eta edo zer gauza eta daiteke, eta zezen bate buelta hartzen batu egin daiteke igual, 7-6 zauritu, eta bestela gaurkoan bezala joaten bada, gaur bezala 0 adarkadarekin lasai entzierra. Ikusten dugu, 9 aldiz etorri dira, eta denboraren media hori dutela 2 minutu eta 25 segundukoa. Orduan, azkarra pentsatzen dugu izango dela, eta oraindik kaia mugikorran alduan eduki beharko duzu ez izugulako garbintza daitu. Entzaurituak ikusita, eguraldia ona espero da, bihar osteguna da, jendea egian, gaur nahiko jende desente ikusi da, baina bihar ikusiko dugu gutxiago egian egongo da osteguna izanik. Zer pentsatzen duzu? Nik uste igual jendea, baita nekatzen pixka bat ez da zer, festak luze dira, gu jada bostetan jaikita nekatzen balema gara, horiek, aste guztian, igandetik festan egon da ez da, desente nekatuta egongo direla, eta, jendea ez dakita, jende gehiago joango den edo ez, baina jende esente joango dela hori noske bai ez, bertakoak eta baita ere kanpotik datozenak nik uste dut, batez ere, entzierta joaten direla, bai ikustea eta bai parte hartzera, eta nik uste dut ere jende esente egongo dela. Iazko eta orain dela 2 urteko entzierroekin sartu gara. 2017 urtean, 2 minutu eta 15 segunduko lasterketa izan zen, enezen egon zauriturik, adarkadarik ez, egon ziren erorikoak eta betiko horiek azkenean, baina zen egon adarkadarik. Iaz berriz, 2 minutu eta 20 segunduko izan zen, 2 entzezen aurretik jarri ziren, eta la ere zen adarkadarik egon, hain okerrez alma gaude, orduan, biharkoan agian sorpresa emango digute. Ikusten dugu aurreko bi entziorra nahiko azkarrak, eta aurtengoak ikusiz ere nik uste dut. Aurtengoak nik uste dut nahiko antzeko joango direla ez da? Azkeneko Nik pentsatzen du gainera, lasterketak azkar dijoaztela izan ere, lurrean botatzen dute zirristatzeko eta produktuak eta horrek ere asko errezten die, bai korrikalari eta baita zezenei ere korrika azkarrago ditu. Asko preparatzen dute azkeneko hau. Bai. Zen ere, osasuna nahi dute danentzat, ez errezertatzen, baina azkenean puntu bat iristen da bere xarma. Izula grazia. Bai, alaxe da, albistea eta esan dezakegu, goizean esan dugu bezala, frantziar batek, hain okerez dailma gaude tipa batei grabatu ziola, komunantzegoen bitartean, eta azkenean, 0,81 den zenbakira deitu beharra izan zuela emakume horrek, eta orain ikusiko du zer gertatzen den, eda zerbait denuntziari baduen, edo zer gertatuko den, fiskaltzak erakiko du hori. Zer pentsatzen duzu, Bai, salatu egin beharko zuela, zer hori zakitze festa eta horretara joatea, nik hori ez dut logikarik aurkitzen, eta salatu egin beharko zuela, eta behintzet multa bat edo ikasteko ez berriro ez egiteko, eta beste jendeak ere, ideia hori behintzet pasatu ere ez egiteko. Eta Joarre gainerago izan esan du bat ohartu da grabatu zela, baina agian beste jende deseteri ere grabatu dio. Orduan hori ere hartu ikusi barra dago, mugikorra hartu eta ikusia grabazio hori dagoen eta hori guztia. Kaiak gaur ere atzo bezala bere gai bat ekarri nahi izan dugu, esplikatu zertaz egin behar dugu gaur. Bi gai ekarri ditu, ezakit, batetik hasiko naiz. Atzoko entziorak ikusita, ondo analizatzen ikusi dugu bideo bat, gizon bat ari zela zezenak etorri aurretik salto egiten besoak altxa eta gora, eta azkenean zezenak harrapatu egin zion, izugarrizko kolpea eman zion, eta jarriko du. Bai, bideoa benetan birala izaten ari da eta horregatik jarri egingo dizuego, ez baduzu oraindik ikusi. Ikusten duzu, espero du xikerri atema egun batean korrika egite hori ez egitea. Nik uste dut horrelakorik egitea. Birala egiten ari da gainera bideo hau, jende desenteri iritsi zaio. Orain, gai azaldatuko dugu, beste zerbait duzuta. Hori da, atzoko entzierroari lotuta baita ere ikusi genuen gizon bat, kamiseta, naranja koloreko kamiseta zuena,
zezen bati adarretik heldu zion eta pare bat metro korritu zituen eskua adarrean zuela. Beraz, esan dute, bere identitatea jakiten badute zein den edo nor den, 3.000 eurora arteko multa izan dezakela. Bueno, azkenean ikusi dezake. Zuk badakizu noiz hartzen diozuna, neusten diozun zezenari erortzen ari zarelako, edo zerbaitetarako, baina beste gauza bada eustea eta joatea aurrera, horrek azkenen danon osasuna jartzen du pixka bat, arriskoan eta arazo handi bat izan liteke. Zezenak horrekin ere buelta hartu daiteke eta gauza asko komplikatu. Eta multa zemateko esan duzu? 3.000 euro. Desente da, Bueno, espero du hori ez gertatzea, gehiago. Baina jende asko esaten du, ezta? Korrikalari hoiak beti esaten du, kexatu egiten dira, azkenean jendea etortzen delako edozein lekutik ezer jakin gabe, eta orduan egiten dituztela horrelako gauzak eta oso txarra. Bertako ere oztopatu egiten dela, zer, asko saiatzen dira sartzen, bezke ezin dute jendea eta ez dutela lekurik izaten da, horiek horrelako erokeria egiteko, Bueno, gaurko saioa ere amaitu egingo dugu, mila esker Kaia eta Izar gurekin egoteatik egun gehiagoz, bihar ikusiko dugu Xiker hemen dagoen. Baina zuek badakizue, mila esker gaurkoan gurekin egon zareten hoi, bihar goizeko 7:00 bederatzietara izango gara Victoriano del Rioko zezena eta zitze egiten, Ataun Irratean bizi San Fermin saioan Izar eta biok, eta bestalde 11:10 gutxitan nahiko bero saioan, eta bihar berriz ere izango gara 11:30 aurrera debatearekin. Mila esker eta bihar arte.